Nafarrotik Arabara egingo dugu jauzi. Hemen beste bi gonbidatu ditugu, Iñaki Martínez de Luna, Pérez de Arriba, Gasteiztarra bera, euskal soziologoa, eta egun Euskaltzaindiaren sustapen batzordeko kidea eta euskararen bizi berritzea Araban proiektuko koordinatzailea da. Soziologian doktore eta da Deusto Unibertsitatean, eta ia 40 urte eman ditu ikerketak zuzentzen, bai. Batetik, euskara bizi berritzeko prozesuaren ezagutza zientifikoan sakontzeko, eta bestetik, euskal gizarte errealitatea aztertzeko. Eta ikerketa horiek erakunde hauetan garatu ditu. Eusko ikaskuntzan, Euskaltzaindian, Eusko Jaurlaritzaren prospekzio soziologikoko kabinetean, Euskal Herriko Unibertsitatean, edo soziolinguistika klusterrean. Zer esan, Iñakik ere foru aldundiaren, berak jaso izan dituela sari dexente, bai. Gaur gurekin izango da, eta berarekin batera, beste arabar bat, Gasteiztartzat daukaguna behintzat, nik gaur jakin dut, eta onartu behar dut, Irate Iziar Mainabeitia Oñatin jaio zela. Ni beti da nik Gasteizen ikusi, eta pentsatzen nuen hangoa zela, baina behitu, ze gauzak ikasten diren. Bera historian lizentziatua da, EHUn, Euskal Kulturgintzaren transmisioan aditu tituloa du Mondragon Unibertsitatean, eta hizkuntza plangintzako espezialista tituloa ere bai Euskal Herriko Unibertsitatean. UEUko arduradun akademikoa, Taupa Euskaltzaleen mugimenduko lehendakaria eta Euskaltzaindiaren sustapen batzordeko kidea eta euskararen bizi berritzea Araba proiektuko kidea ere bada. Euskara bizi berritze Araban, hau EBA bezala, aipatu genuen atzo ere, hemen Joseba Koldo Pérez de Heredia Arabako Foru Aldundiko Euskara Zerbitzu zuzendariak alan ere aipatu zuen, eta EBA proiektua, Euskaltzaindiko sustapen batzordearen proiektua da, kaixo, egunon. Ze gauza den sentitzea hemen presentzia bat, Normalean nire papera hori da, baina. Eta, Arabako Foru Aldundiaren diru laguntza ere jasotzen du, nik gehiago ez dut esango, zuena da oholtza, eta nahi duzuenean gogotsu zuek entzuteko. Ongi etorriak. Txalo bat bera intzat igual, ere bai, ez? Mila esker. Ganuen esan tente egiteko. Eserita, ez? Edo zer. Bestela, nahi duzuna. Nik txuleta karri dut por si akaso, urduri jartzen ez, eta gero gauzak astu egiten zaizkit. Egun hon, eta mila esker saio honetara parte izategatik, saio honetan. Proiektu hau, izena egin bezala, euskararen bizi berritzea, Araban nolakoa den, nolako bidea egin duen proiektu lan hildo horrek. Eta bertan agertzen garen bi pertsonak talde eragileko kideak gara, eta talde hori osatzen dute beste lau lagunek, ezta? Roberto González Viñasprek, Iban Ruiz de Gaunak, Iñaki Lazkanok eta Jokin Larrañagak. Eta, lantaldean oso harreman hurbila daukagu, lagun giroan ari gara eta gogotsu. Eta ebaren, esan genuen, tente egingo genuela, eta ni erosago ibiltzen naiz. Ebaren abiapuntua eta oinarriak. Araban, aurreko mendearen 60ko hamarkadan ahalegin handia hasi zen egiten euskararen alde, ezta? Eta han egindako tarte horretatik aurrera egindako ahalegin guztia memorian galdu ez dadin, esaten, eta hori guztia urte batzu pasata non geldituko da. Eta, horregatik gogo horiek eta bizipen horiek berreskuratzeko, mantentzeko, bizirik iraun dezaten,
helburu hauekin sortu genuen EBA proiektua, ezta? Gizarteari helaraztea, garai hartan eta hortik aurrera egindakoa, gerora ere transmititzea, helburu hezitzaile eta aktibatzaile batekin. Ez dadila izan bakarrik formatu artxibu zurrunean eta hotzean gelditzen den zerbait, baizik eta gizarteari transmititzeko, ezta? Eta horrela Euskarak Araban bizi berritzeko aukera handiagoak izango ditu, eta baita Euskaldun identitatea sendotzeko ere, ezta? Nolabait esateko Euskaldunak, herritarrak ahalduntzen laguntzeko. Hori non kokatzen da? Euskaltzaindiaren jakon sailean kokatzen da. Hor kidea gara Irati eta biok eta proposatu genuen proiektu hori, EBA proiektua Euskaltzaindiak aintzat hartzezan, ezta? Eta hemen kokatzen da, beste jagon sailaren beste proiektuen artean, Euskara bizi berritze Araban, ezta? EBAren nondik norakoak? Pasatu igual urrengo diapora, mesedez, Iñaki? Hortxe. Bai, bat atzera. Bat atzera, Iñaki, beste bat. Bai. Txon, esan nahi dut. Atzera. Hori, Hortxe, bai. Igual hemendiko beto, bestela alde batetik bestera ibili behar gara. Bai. Bueno, aurkezpenean ere aipatu da, Arabako Foru Aldundiaren babespean egindako jorratzen dugun proiektu ere bada, Euskaltzaindian kokatua, eta Arabako Foru Aldundiarekin adostua da. 2023tik hasieratik ja ikusi genuen Arabako Foru Aldundiaren babesa behar genuela, baina batez ere ez soilik babes ekonomikoaketik, noski olako proiektuek badakizue, gauza duinak eta tajuzkoak egiteko diru laguntzak ere behar direla, baina batez ere presentzia eta identifikazioagatik. Guretzat importantea da esatea, proiektu hau Arabatik Arabari buruz eta Arabarrentzat eginda dagoela bereziki. Orduan, horren danari gorputza ematen diona Arabako Foru Aldundia bera ere bada. Ez orduan, ikusiko duzuek gaurko kontakizun honetan nola gure proiektura joan garen gure lagunak eta aliatuak ere biltzen. Iñaki eta biok sustapen batzordetik hasi, Euskaltzaindia, Arabako Foru Aldundia, orduan, importantea dalako hori, Arabatik sortutakoa dela. Noski, ikasi dugu eta ikasen joango gara, Euskal Herri osoan egiten diren gainontzeko proiektuetatik ere bai, ez? Pasatu, please. Torregatik, Araban proiektu honi lurreratzen laguntzen gaituen banaketa geografikoa kuadrillak dira. Arabako kuadrillak badakizue, nola eskualdeetan banatuta dago Araba, eta kuadrilletara iristeko ezinbestekoa izan da Arabako Foru Aldundiaren bidaidetza hori, ez? Kuadrilletako euskara teknikariek lan handia egiten dutelako euskararen bizi berritzearen prozesuan, baina ezinbestekoa da bereien laguntza lurralde bakoitzaren berezitasunak ezagutzen dituztelako. Bertoko euskalgintza, bertako egitasmoak, lekukoak, gero eguneroko lanerako ere, lekukoekin harremana grabazio lekuaren kudeak eta, hau da, teknikari bakoitza kuadrilla horren ekosistema ezagutzen du. Eta, gu joan algara kuadrilla batera, horri batera, eta hasi galdetzen, nortzuk ibili zarete euskararen bizi berritzean, baina zero beto, kuadrillako teknikari horrek egunero beraiekin lanean dagoen horri galdetzea. Eta gainera, azkenean lan honetan, edo proiektu honetan parte hartzea eskatzen diegunean herritarrei konfiantza ariketa bat ere badelako. Beraien bizipenak eskatzen dizkiegulako. Eta gainera kamera baten aurrean ipinita. Orduan, pasatu mesedez, Iñaki? Eta egiten ditugun grabazioetan kuadrilletako teknikariek ere parte hartzen dute, askotan guk ez gara gora bera batzuen jakitun, ezta? Eta haiek justu halakoen inguruan galdetzeko gai eta dira, ezta? Hori.
Bueno, orain arte, 2024an hasita, urte pare bat behar izan genituen honi forma emateko, eta hori orduan Gasteiz eta Gorbeialdean hasi genuen 24an. Zergatik Gasteiz? Gu Gasteizen kokatuta egoterakoan errexena zelako lehenengo, demo bat egitea, hau egingarria den, lehenengo gure ideia, eta Gasteizen hasi ginen gure inguruko jende horrekin. Bai esatea, ikusten duzu, 3 urtetako ibilbidean, dagoeneko 20 bat bideo egin ditugu, 70 pertsona inguru elkarrizketan nahi izan ditugu, hor ikusten dituzuen argazkietan, binaka edo irunaka daudela ikusiko duzue. Hau da, elkarrizketetan konfiantza giro hori sortzea importantea da. Guk badaukagu gidoi bat, baditugu galderak eta egiten diegu. Baina berez hau ez da interrogatorio bat. Beraiek ere gustora egon behar dira, ze garai bati eta beraien bizipenei buruz galdetuko diegu. Eta begira, hitzaldi hau prestatzen geundela eta esaten genuen. Hemendik publikoki baita eskerrona adierazi nahi diegu, baietz esan diguten guztiei. Hau da, bideoetara iristen dira baietz esan digutenak. Zenbat ezezko jaso ote ditugun. Esan ez, oso interesgarria proiektua, bai mesedez jaso behar dira testigantzak, hau oso importantea da egitea, baina ni ez naiz bideo baten aurrean, kamera baten aurrean jarriko. Orduan, ikusten baduzue, 2025an 8 bideo eta 2 audio egin genituen. Audio horiek dira elkarrizketak, baina banaka egiten direnak, pertsona batekin, grabaketa bat da, eta ez dago kamerarik. Esan dakoa, konfiantza giro bat sortzea oso importantea dalako. Orduan, 26an, Gasteiz, Trebiñu, Lautada, Aiaraldea, esan dakoa, kuadrietara salto egin dugu, bertako teknikariekin harreman zuzena daukagu, bideoak, audioak, baina, 26an beste pausu batzuk ere ematen hasi gara, kontakizun bat osatu dugu, aurrerago kontatuko dizuegu zer dan, datu base bat osatuko dugu, eta komunikazio plangintza batekin ere hasi gara, Bai esaten genuen hasieratik eta horregatik 2 urte behar izan genituen honi pixka bat forma emateko. Hau ez da entziklopedia bat, hau ez dugu nahiek Arabako testigantza guztiak jasotzea, imposiblea da, ez da honen borondatea besta. Baizik eta, lagin esanguratsu baten bidez, nahi dugu giro bat, garai bat, momentu bat, prozesu bat irudikatzea. Prozesu horretan guk jasoko ditugun horiek ere, datu base baten bitartez, komunikazio kanpainen bitartez, eta egingo dugu herritarrengana bueltatu. Asmoa dalako hori, jaso, antolatu eta bueltatu. Eta nolako edukiak lantzen ditugu? Batetik datu soziolinguistikoak eta horretarako Iñaki Jurrebasori laguntza eskatu genion eta Iñaki Jurrebasok Euskal Herrian landutako datuen arira Arabakoak zehaztasun gehiagorekin eta gaurkotuagoak jaso zitun eta alakoak hainbat datu, taulak, grafikoak eta alakoak dira, ezta? Eta gero bestetik, aipatu izan dugun bezala, lekukotxak dauzkagu, ezta? Baina hori ez da errez jaso eta bertan utzi. Ez lanketa bat eskatzen du kasu honetan lekukotxek, ezta? Lanketa bat, eta horretarako balio izan dugu Mikel Salbidek eta Lionel Jolik garatutako Euskararen historia soziala lantzeko eredua, ezta? Gero eredu hortik abiatuz gure aldiak 5 dira, 20. mendearen hasieratik edo hartutaz testigantza batzuk zaharrak dira, baina batez ere 60. hamarkadatik aurrerakoak, bai orain nolako balorazioa egiten den eta ze aurreikuspen egiten den gerora begira ere, ezta?
esango nuke, hauxe da Zalbidek eta Jolik landutako eskema grabaketen edukiak sailkatzeko, ez da? Eskerrezko indaude hizkuntza erabilera, gaitasuna, hizkuntzaren barne osaera, gizarte giroa eta iritzi jarrera eta jokaerak. Eta goitibera, maila diferentetan, deskriptiboa, txinetikoa, dinamikoa, prospektiboa, kontrastatiboa, preskriptiboa, oso zurruna, oso betea, normalean, grabazioen edukiei erreparatzen diogu, aber non zeren arabera kokatu eta holan, ez da? Eta grabazio gehienetan utxune asko gelditzen dira, hau oso zorrotza eta zabala da, ez da? Baina badauzkagu beste eduki batzuk ere. Audiograbazioak, lehen iratik aipatu bezala, eta dokumentazioa. Demagun ikastola baten sorrera, aberak tarik ote dagoen, material hori denborarekin galdu egiten da. Batek dauka bere ganbaran gordeta, besteak bulego batean ez dakinun, eta pena da, horrera begira, informazio hori historikoa da, ez da? Eta material grafikoa ere, batzutan, kalean jartzen diren afitxo horietakoak eta alakoak, ez da, importanteak ere, azkenean garaiz garai bilakaera badaukate eta zea diferenteak adierazten dituzte. Helburua artxibo sistematiko bat ondo osatzea profesionalen laguntzarekin eta gero hasita gara prozesu hortan, gero testigantzen eta zea dokumentazio horrekin guztiarekin soziolinguistika ikertzailentzat ere erabelgarriak izan daitezen. Aurreko astean izan genuen gral baten proiektuaren aurkezpena honi lotua, ez da, adibidez. Eta, irakarle batzukin izan ditugu harremanak, gral eta mal eta alako proiektutan, ze askotan ikasleek ez dakite zeri heldu, eta irakasleek ere ez dakite zer eskaini edo proposatu. Eta material hauek ikerlarien eskutan egonda, sakondu daitezke alako edukietan, ez da? Pasatu. Bueno, hasieratik hasi ginenean elkarrizketak biltzen eta jendearekin hitz egiten, eta hori oso argi geneukan, honek zabalkunde bat beharko duela, ez? Esandakoa, helburua delako jaso, antolatu eta herritarren esku ipini. Ikerlariak edo interesa daukan edonoren esku. Claro, oso kontziente gara baita work in progress bat aurkezten gabiltzala. Guk lanean jarraitzen dugu. Ze gainera ikusten dugu proiektu honek hau ere bizirik mantenduko dela, ez? Ikerlarien bitartez eta bestelako lanketa batzuen bitartez. Orduan, hala ere, hasieratik, beste lagun bat gonbidatu genuen proiektu honetara, kasu honetan da Alea, komunikazio plana beraiekin osatu genuen, berriro ere bertako Arabako eragile batekin, eta komunikazio planak zuek hainbat egin dituzue, orduan ezagutzen duzu, hauek dana oso sistematiko eta aurkezten digute, eta beraiek hasieratik esan ziguten eta klabea da hartzailea, norentzat egiten gabiltza hau, norengana iritsi nahi dugu. Horren arabera, produktu, gauza, ezberdin, aurkezpen, material ezberdinak sortu beharko ditugulako, ez? Halako gauzekin, batez ere, eta hasieran aipatu duena Iñakik, helburu hezitzaile bat daukalako baita, helburu aldarrikatzaile bat baita, eta, justizia linguistikoarekin lotura eginez, bada baita, memoria horren berreskuratze horrekin, injustizia horiek azalaratu, eta, nola bizi berritzearen bitartez, Araban zelan egin den horri buelta emateko. Orduan, komunikazioaren aldetik beti polita da, aurkeztea, batez ere gu emozionatu egiten garelako, eta orduan edozein hitzaldi eta aurkezpenetan ondo, baina gauzak ondo egin behar dira benetan emaitza batzuk lortzeko. Orduan, work in progress, poliki, bagoaz honetan, material ezberdinak sortzen,
pasatu mesedez? Bai, zentzu hortan eskertzekoa da jardunaldia hauetara kombinatu izan, ezta? Ze, bueno, zabaltzeko bide garrantzitsua data. Eta honetan ere, hasi gara aurkezpen txiki batzuk egiten, hauek ere gure sarean, aldundiaren bitartez edo teknikariaren bitartez, Araian, Agurainen, talde txikiak, Euskara elkarte batzuk kideekin hitz egin, eta Agurainen ara hurbildu ginen. Inakik ere konexio asko dituenez Araban, edo zen da, nahikoa da jaietan, naizu, egingo dugu aurkezpen bat Araian, olakoak, ez? Nahiko modu informalean, guk ere temperatura hartzeko honi. Ia, ze feedback jasotzen dugun. Ia, guk lan honekin esan dagoa emozionatzen gara, baina ia, kontatzen dugunean ze jasotzen dugun. Orduan, aldundiarekin ere egin dugu aurkezpena, Arabako ordezkaritzan, Euskaltzaindiaren Arabako ordezkaritzan, Olabide ikastolan, udaltopen, eta hola gero badakizu ez, holakoetatik betik iristen da, etorriko zinak gure herrira, ingo zenuke, orduan, guretzat, hau, plazerra da, batez ere gero feedback oso politak jasotzen ditugulako. Jenteak betik bai, beharrezkoa da, bai egin behar da, eta gainera pizten da, memoria hori piztu egiten da, eta norbaiteri kontatzen diozunean, da norbait horrek zu entzuten zaituenean, sortzen dira lotura oso politak. Baina aldi berean, hasi ginenean uniforma ematen eta batez ere komunikazioaren ikuspegitik, aleakoek esaten ziguten galdera nagusi bat, zer kontatuko dugu? Zer da kontatu nahi duguna? Guk abiatu genuen hau testigantza jasotzeko, ideia horrekin, ideia zitzaile batekin, baina komunikazioera salto egiten duzunean, konturatzen zara errelato bat behar duzula, kontakizun bat. Orduan, horretan ere, aurten hasi gara, eta honi ere, forma eman nahi izan diogu, ez azteko, nunbaitetik azteko heldu leku batzutatik, markoa, Euskararen historia soziala, inakik esan duen bezala, sistematizatzen laguntzen digulako, ez bakarrik kategoriak egiten, baina baita ulertzeko zer egiten gabiltzan. Orduan, historia soziala, Euskaltzaindiak metodologia moduan finkatu duena, batzordeak berak esaten du disiplina arteko metodologia bat dela. Historia hartzen du oinarri moduan, baina hizkuntzalaritza, soziologia, soziolinguistika, atal eta arlo ezberdinak biltzen ditu. Batzordean Euskararen historia sozialaren batzordearen hasierako txostenetan eta Joseba Intxaustik berak oso argi esaten du. Hau ez da lan entziklopediko bat, baizik eta mugatu egin behar dela. Mugatu egin behar da, denboran, mugatu egin behar da, egindako elkarrizketetan, mugatu egin behar da jasotzen dugun horrekin. Orduan, mugarri batzuk ere ipini ditugu, adibidez, kronologia labur bat. 60-70 hamarkadak eta batez ere Gasteiz. Hau zergatik, testigantza gehienak ere entzuterakoan garai hori da irudikatzen digutena. Testigantzak hartzeko orduan ere, irizpide batzuk jarri genituen, adina, generoa, jatorria, ibilbidea hori, eta orduan beraiekin elkarrizketetan hasten ginenean, denak ona bueltatzen ziren. Hemendik abiatzen zuten beraien Euskararen biziberritze hori. Nola bereiek euskaldundu ziren, nola Gasteiz euskalduna bihurtu zen, nola Arabara nola edatzen ziren proiektu eta egitasmo horiek, orduan, eta gero, bibliografiaren bitartez testu inguruari ere erreparatu diogu. Ez gara lehenengoak, eskerrak, honi erreparatu diogunak eta ez da azkenak, besta, egon dira lan batzuk eta badabiltza lan batzuk egiten, Araban euskarak izan duen ibilbide horren inguruan, orduan, hoien gana ere jo dugu, testu inguru bat izateko. Baina egia da gure proiektuaren oinarria testigantzak direla, protagonisten ahotsak. Eta benetan oso aberasgarria da, guri personalki honek ematen digu bizipoza, eta honetan egoteko, eta mezuei aurkezteko bizipoza, baina egia da, behin kontakizun batekin, jantzi egiten duzunean, konturatzen zara, adibidez, justizia linguistiko ariketa bat egiten zabiltzala. Hasieran ez genuen hortik abiatu, baina, testigantzek injustizia linguistiko batzuk irudikatzen dizkizunean, zuk ere, kontzientzia hori hartzen dozu. Orduan, ariketa polita da, baina gure esperientzia da, eta ez dakik gero dinamikan eta igual zuekin elkarrizketa izateko aukera izango dugu,
baina kontakizun bat, relato bat behar du, honek guztiak, batez ere komunikatzeko, baina zentzua emateko egiten gabiltzan horri ere bai. Bai, kontakizun horren ardura nagusia Iratik hartu zuen bere gain, eta bera dabil hori lideratzen, ezta? Eta kontakizuna oraindik ez dago egunera igota, bai daudela lehen aipatutako datu soziodemografiko linguistikoak, eta baita kontakizunak. Azken grabaketak oraindik ez, lanketa eskatzen dutelako, baina ja Euskaltzaindiaren webgunea ikusgai daude batez ere bi material mota horiek, ezta? Bai, hori, lehen esan dagoa, work in progress, lanean jarraitzen duguna, poliki-poliki, gu ere voluntarioak gara, eta aldugun neurrian denbora dedikatzen diogu honi, kontakizuna neunabil redaktatzen, baina taldean bitartea errepasatzen dugu eta berez hau proiektuaren kontakizun bat izango da, eta material didaktikoa izan da beste oinarrietako bat, esan dugun hasieran, helburu hezitzaile bat dauka. Eta, hasieratik markatu genituen gazteak, nahi dugu gazteengana iristea. Batez ere, kontzientzia honen kontakizuna bereiengana iristeko, eta, Arabako euskaldun arrotasun hori ere elikatzeko, nolabait. Orduan, material didaktikoa, badakizu oso material espezifikoa da, eta hau espezialistekin egin behar da. Eta ezinak ez gara hezitzaileak, ez gara pedagogoak, orduan honetan ere lagunen gara jo dugu, kasu honetan Olabide ikastolakoekin hitz egin dugu, hauek ere gertu ditugulako, eta egin duguna da berdina, gure proiektu aurkeztu, esan, hau jasotzen gabiltza, helburu hau daukagu, zuen laguntza behar dugu, hori bihurtzeko materiala, eta ia, nola gero zabaldu eta hori ikusiko dugu bereiekin. Orduan, ibilbide oso polita egiten dabil proiektua, eragile ezberdinen gana iristea albidetzen digulako, ezta? Eta orain bukatzear gaudela edo grabazio labur bati ekingo diogu. Grabazio hortan txertatzen diren zatiak hainbat grabaketa diferentetako zatiak aukeraketak dira, ezta? Orduan, gero antolatuta daude zea hildo progresibo batean, zer kontatzen diguzu horretaz? Honekin bai esateko, eta amaitzeko, azkenean, hori asko hitz egiten gabiltza proiektuari buruz, baina benetan proiektu honetako gauza politena da testigatzak entzutea. Ikustea, entzutea eta gozatzea beraiekin. Iñakik esan duena, webgunean daudenak dira, laburtuta daude, ez ditugu grabaketa osoak ipintzen, 2 orduko grabaketak direlako, hori ikerlariren batek eskatu ezkero, bere esku utziko genuke, baina webgunean dagoena hautaketa bat da, eta dago antolatuta Euskararen historia sozialaren matriz horren inguruan. Baina adibidez, gaurko hitzaldia prestatzen genbiltzala, nola konektatu hori justizia linguistikoaren ideiarekin, horretara hori kontatzera etorri gara, Iñaki. Orduan, horretarako bibliografiara jo dugu, ze badago lan bat, Itziar Amestoik egin zuena Aguraingo euskalgintzari buruz, eta badago esaldi bat, gu bioi asko eragin ziguna, eta agian proiektu honekin hasteko indarra edo hori ideia piztu ziguna. Dana kontatu behar dute, Izneteko nire proiektuaren zuzendaria Iñaki izan zen. Eta gaia ere Araba izan zen Gasteiz, orduan, hortik sortu zen dena, bale? Zango duzu bestela, bi hauek nondik ezagutzen dira. Orduan, Itziar Amestoiren lan horretara bueltatuko naiz, ze honekin ulertuko duzu oso ondo nola ekarri dugun hau udaltopera. Eta Itziar Amestoik bere lanean, Aguraingo deskribapena egiten duenean, testigantza baten esaldia hau ematen du. Euskara galarazteaz gain, Euskaldunak garelako kontzientzia ere kendu egin ziguten, neurri handia batean. Izan ere, horixe zuten helburu, gure hizkuntzaren ahazturarekin batera, Euskaldunak garela ere ahantzi genezala. Orduan, injustizia linguistiko horren zantzu batzuk ere jaso ditugu gure elkarrizketetan, oso modu naturalean kontatzen dutena, gainera, baina gauza oso grabea dagoena atzean. Eta,
Horietako bat, Iñakik berak ere kontatzen digu, eta seguru entzun izan duzu, orduan hori, oina bideora pasatuko gara. Ni konturatu nintzen, que nire herria, Eari, era euskaldun, y que una vez fue también a bailar a Urbina, a las fiestas de Urbina, con unas amigas en el tren, en el Vasco Navarro, y todos los mozos allí les hablaban en vasco, o sea, el euskera no existía para nada. Pues yo me di cuenta que mi pueblo era euskaldun, que los que habíamos perdido el euskera éramos los habitantes, a pesar de los apellidos y a pesar de todo. No obstante, todavía se conservan igual más de 100 palabras que son claramente euskera y que se emplean. Y pues eso me movió a mí pues para coger y para interesarme por este tema. Yo, claro, era muy pequeño, yo tenía 9, 10 años. Bost bat urte nitula, aitarekin pasean igande batean, da avioneta txiki batetik bota zituzten papertxo batzuk hartu nituen, eta nibanekin zerbait irakurtzen, da erderaz bai, baina beste aldetik, eta galdetu nion aitari. Eta hau zer da, eta esan zian, eso es vascuence, lo que se habla en Gipuzkoa y Bizkaia. Eta, bueno, hori zen deskubrimenduan niretzat, ez da? Inguruan beti egoten zan halako bat, el basko ditzen ziotena, ez daki nondik Bizkaitik edo Gipuzkoatik etorria eta euskaraz egiten zuena, baina bestelako kontaturik ez genuen euskarakin. Baina benetan ez nuen inolako kontzientziarik euskararekiko, eta etzean ere etzen hitz egiten horretaz. Nire kasua esaterako, klase batean hasitako Galiziatik etorritako mutil batek esan zidan, ze Josu, ez duzu euskara ikasiko? Eta nire erantzuna izan zen, zertarako? Ez dakit zergatik, ez sortu zen gogo hori, euskara ikasteko, edo lehen ezin zenez egin eta etxean entzuten genuen hori ezetz, eta nik gogoratzen dut, hazen nintzenean, etxean ere esaten ziaten, baino, ezetz hori ez, nola buruatzen zitzaidan hiri hori ikastea, ez? Bai, Guardia Zibilek etortzen ziren ikastolara. Ikastolara? Bai. Ikastera ez, ez da? Ez. Aber zer zan, eta, bueno, erantzune izatezan, katekesi bat, eta, bueno, betidanik atentzioa deitu diana, zenbat neska eta zenbat mutil. Hori galdetze zuten, eta, bueno. Egin eta, bueno, ni sartu nintzen, frankismo garaian zen, debekatuta zegoen euskeraz ikastea. Martxoaren 3 aurrerako garaia, nik lotuta daukat hemen Gasteizen beste arlo askotan zegoen borbor horretan, ez? Baina hasierako urte haietan joten ginen ikasi nahi genulako. Euskeraz hitz egin nahi genulako, ez? Eza, ja, 70ean, nik uste dut hartzen dela kontzientzia euskeraren importantzia. Nik uste dut hori sortzen daia 70ean. Pentsatzen dut 70ak eta 80ak zirela, kriston militantzia euskararena. Izugarria. Holaxe, oneraino gure aurkezpena eskertu behar da lehen esan bezala zuei bertan izategatik, baita foru aldundiak hartu duen implikazioagatik. Ez bakarrik ekonomikoa, sentitzen gara babestuak eta lagunduak, ezta? Eta beste horren beste gertatu zaigu Euskaltzaindiaren baitan proiektua aurkeztu genuenean. Maila teknikotik hasita Euskaltzaindiaren maila guztietatik goraino igota, izugarrizko
laguntza eta aldeko jarrera aurkitu ditugulako, ezta? Baita ere, proiektuaren berri edo zabaldu dugun leku guztietara, baita lekukotxak hartzerakoan edo baita aurkezpenak egiterakoan. Oso harrera ona alde guztietatik eta horrek elikatzen gaitu gustora eta gogotsu aurrera jarraitzeko. Hori da, mila esker zuen arretagatik eta orain, dinamikaren bitartez elkarrizketa hasiko dugu. Eskerrik asko. Iñaki. Bueno, bi ariketatxo egingo ditugu, bai, gai honen bueltan. Leheneko eskatuko dizuet zutitzeko Arabako, kuadriletako, aldundiko, udaletako teknikariei, mesedez, ez dakidalako non zaudeten. Hortxe zaudeten, bale. Ordezkaritza. Bale. Bueno, online ere batzuk bai, esango diago haiei ere erantzuteko online orduan. Araban egiten ari zareten, zuek ere bai ez, Iratik eta Iñaki kontatu digutenez, egiten ari zareten lan hori memoria, justizia eta erreparaziorako bidean egiten ari zareten lan handi gisa ikusten dugu, edo horrela uler daiteke ez. Gatazka edo arazo baten ondoren, horren parte izan direnen arteko harremanak hobetzeko eta berrera ikitzeko eta bizikidetza hobe bat izateko, hiru zutabe behar izaten dira ez, memoria egitea, justizia egiteko berdintasuna erdigunean jartzea eta erreparazio lan bat egitea. Atzo ere entzun genuen hori. Zuen inpresioa edo zuen iritzia zein da? Horrela sentitzen duzu egiten ari zaretena? Justizia ariketa gisa sentitzen duzue? Mikroak mesedez, eta ia... Bueno, zera, bai, jakina baietz, badago hortik asko, ezta? Mugitzen ditu emozioak honek, eta uste dut urte askotako hor arra, gordeta badagoela, kontxo ez dela egin, ez dela aitortu behar bezala, egin den ibilbidea, eta gainera lehen ezkutatu ere, lehen euskera, aquí nos habla euskera, hori beti entzun izan dugu, eta honek zelan ez, erantzuten dio hori, ez da? Gainera datuak, testigantzak, eta modu metodologia jakin batekin, eta aitortza egiteko modu bat. Eta honek ekarriko dugu nik uste dute asko eman dezakela. Galderak egin behar dira? Nahi baduzu, bai. Uste duzu bizikidetza hobea lortu duzuela Araban euskaldunak zareten eta ez direnen artean, adibidez? Edo lortu daitekeela proiektu honen bidez? Nik uste du baietz. Abiapuntuan gaude, eta ari dira lana egiten sukalde lana, nik uste dut, baina behar bada ekitaldi publiko, aitortza publikoak egitea ere eskertuko luke, batez ere instituzio aldetik, eta herritarrak bat eginda, pixka bat honi beste gorputz bat ere emateko. Hori erabakiko dute, erabaki behar dutenek, eta bueno, uste dut bestalde pertzepzio lanketa ere ari dela lantzen Araban, Gasteizko udalak egin zuen lantxo bat, eta aldundiak ere bai, eta behar bada uztargarriak dira, diskurso eratu bat egiteko. Besteok, baduzu zerbait gehitzeko? Beno, nire aldetik, hori Arantzasunez da Arabako Rixatin ator. Proiektu honek garapena izan du, beraiek aitortu dute, hasieratik asmo batekin da joan direla gauzak eta lankideak batzen. Orduan, nire ustez Araban bazegoen izugarrizko beharra, lehenengo aitortuak izateko jende askoren aleginak eta hor lehenengo planuan jartzeko, eta hori uste dela lehenengo pausua aitorpen hori eta pasatutako gatazkak eta zenbatekoak izan diren, eta gero ere niretzat oso hor laugarren puntuan ikusi dute xedetan, Arabako euskaldunen aitortzarako. Hemen konturatu naiz,
lankide edo nola deitu diozue taldeari, eragile taldea, 6 pertsonatik 4 Iñakik eta nik bezala abizen konposatua. Orduan, horrek nire ustez badauka garrantzia. Ze gaur egun ere arabarrok jarraitzen dugu gure euskalduntasuna zalantzan jartzen digun jendeakin topo egiten. Eta gazte mailan, adinekoen igual gutxiago zeia eskarmentua badago, baina oindikan Gipuzkoa barruko bizkaitar petoek oraindikan zalantzan jartzen dute hori, eta ez da aitortzen benetako zelako esfortzua egon den. Beste alde batetik, grabazio hauetan nire ustez garrantzi oso handia dauka erderaz egin diren aitortzak. Ze jende horrek euskararekiko zuen atzekimendua edukitzeko nondik zetorkion. Orduan bazegoen hor gauza potentea, indartsua, eta orduan proiektu honek niretzat alderdi oso positibo asko dauzka. Ez da bakarrik agian sortuko zen helburu batekin, baina bestelako helburuak ere beteko ditu, eta seguro balio digula gauza gehiagorako. Ez dakit zerbait berezia, beste galdera konkreturen bat daukazuen. Esango dizut oso ondo hitz egiten duzula euskaraz Errioxakoa izateko, ezta? Horrelako gauzak esaten ditugu Gipuzkoarrok. Hori da, zalantzan zergatik jarri behar zenuten. Ez hori da kontua. Bai, ados, noski. Baina zenbat aldiz entzun duzu hori? Nekauta gaude. Egunon, Alberto naiz eta Aiaraldetik nator. Nik galdera bat egin nahiko nieke Iñakiri eta Iratirik. Uste duzue memoria ariketa hauek badutela iraungitze datarik? Hau da, batzuetan entzuten da, ez da beti atzera begira, kontu zaharri begira, ematen du horrek ez duela balio edo. Orduan, badute memoria ariketa hauek iraungitze datarik, ala inoiz berandu da honelako ariketa bat egiteko? Bueno, berandu gu konturatu ginen testigantze pertsonak beraiek kronologia bat markatzen dutela. Hau da, zenbat eta atzera joan nahi denbora horretan, testigantza jende hori nagusiagoa da. Orduan beraien gana joateko batzuk desagertzen joan dira. Adibidez konturatu gara, gainera aurreko 2 urteetan, pertsona oso esanguratsuak, Gasteizen nahiko genukenak bai edo bai beraien testigantza jaso, oso nagusiak dira, edo jaburua joan zaie, edo orduan, bai, badauka iraungitze data bat, testigantzak jaso nahi baldin baditugun. Baina gero, beste urrengo muga da etorkizun aurrera begira. Galderategian, gaur ez dugu asko sakondu, baina testigantzak eta gainera markatu dugu 60-70 hamarkada hori, baina pertsona horiek testigantzetan beraien ibilbidea kontatzen dute. Ni gaztetan nola hasi nintzen euskara ikasten, nola bitartean hori, eta gaur egun zer egiten dute euskararekin. Orduan, iristen gara, gaur egun arte. Orduan, muga kronologikoak badaude, batez ere testigantza jaso nahi baldin baditugu, eta nire esperientziatik, eta igual historialaria naizelako, ere bai, de formación profesional horre, ez da sekula berando. Edo betik behar dugu memoriarik eta bat egitea. Batez ere, pertsonei galdetzen diegunean. Ze bestela, bibliografia hor dago, kasetaritzak edo prentsa hor dago, jasoketa bat egin daiteke. Baina testigo horiek edo protagonista horiek eskura ditugun bitartean aprobetxatu behar da. Nire ustez. Era bat ados diozunarekin. Eta gainera proiektuaren azken aldi hontan ari gara konturatzen jasotzen diren testigantzak askotan denbora tarte batera mugatzen direla eta gerokoekin zer. Hau da, 80 hamarkadan, mende honen lehenengo 2 hamarkadetan zer eta norantz. Eta horreko saioan batek oso ondo aipatu duen bezala, eskilera automatikoaren kontrako norantzagoa zen neurrian, beti egin beharko da legin berezia, hizkuntza gutxituko kidea garen aldetik. Orduan, testigantza jasotzen
importantea da, ze gaur egun eta zabaltzen diren irakurketa pesimistekin batera, horietarako arrazoi batzuk badaude, baina aldi berean, horren beste azpimarratzen ez diren, gaur egun egiten diren ekimen eta potenteak eta baliotsuak. Nik adibide xume bezala beti jartzen dut, baina orain baino inoiz ez da horren beste kantari gazte euskaraz aritzen duena. Hori zerbait bada, ezta? Eta, bueno, testigantzak egongo dira, gu jasotzen ari garen garaietatik aurrera, eta egongo dira hemendik 10 urtera ere, eta horren premia beharrezkoa da. Unean nolako lana, nolako egokitzapenak, nolako irtenbideak bilatu diren. Oraingo egoeraren inguruan irakurketa pesimista egiten direnean, zabaltzen direnean, neurri batean, arrazoi osoarekin, neurri batean beti ere, ni beti jartzen dut neure buruari galdera bat, eta frankismo garaian baldintza hobeagotan ginen. Ez, eta aurrera egin genuen. Eta orain, kontrako baldintzak ditugolako, ja, amore eman behar dugu. Ez, irtenbideak bilatu behar ditugu. Eta halakoen testigantzak bilatu eta zabaltzea importantea izango da aurrerantzean ere. Ondo, mila esker, Arabako teknikariei, eta bigarren ariketa. Eskatuko izego altxatzeko mesedez, 30 urte baino gutxiago dituzuten pertsonak. Agartzen lagun gauden hemen, 30 urte baino gutxiago dituzutenak, alegia gaztiak o gazte helduak, bai? Ondo? Bueno, itzazoi emango izeu. Eta, bueno, hasteko galderatik nahiko nizueke, euskaren historia soziala aipatu dute, bai? Gazteak zarete, gazte helduak, bai? Adintarte hortan zaudete, zuentzat euskaltzale bezala, zer nolako garrantzia du aurreko belaunaldiek bizitu dutena, berain testigantza jasotzeak, eta lanerako bitarteko bezala? Norkin nahiko lukeola hausnarketa bat horren bueltan? Zer sentsazio izan dituzute, gazte begiradatikan, entzun dezutenean, Araban egiten ari dien lan hau? Bai, han hitza mesedez? Justo orain, ari ginen pixka debatitzen, erraza da ez beti kanpotik epaitza edo segituan zerbait esatea, jakin da kriston lana dagoela horratzean. Niri pertsonalki oso ariketa importante iruditzen zait, batez ere azpimarratuko nuke hori. Baina ez dakitze puntaraino testigantza jasotze batek egiten alduen salto gero motivaziora edo ekintzara. Ez dut lotura hori oso zuzen ikusten. Eta garrantziarik kendu gabe, lan guzia iruditzen zait egin beharreko zerbait dela, baina ez dakit ikusten diotan hori. Lotura zuzena edo ainargia imaginatzen dituen, ez? Haur batzuk unitate didaktiko horren bitartez hau guzia jasotzen, edo imaginatzen duen ni neu duela urte batzuk, entzuten nire amatxi bera, ez? Esaten zepena ematen dion, berak euskaraz ez jakiteak, eta guk jakinda ere, behar bezain beste edo erabiltzen ez dugula ikusteak, niri pena hori transmititzen dit, eta ulertzen dut, eta errespetatzen dut, eta gordetzen dut bere mina eta bere bizipena hori guztiak nireak ere badirein batean, baina uste dut pena ez dela motivazio iturri bat. Orduan, iruzizait pixkat bide hori geratzen dela, ez dakit, zubiri gabe edo. Ados, eta zein da zukingo zenuken ekarpena edo, zentzu horretan, nundikan norabidea... Galdera moduan, nego duzu. Ekarpena diozu proiektu hori... Hori da, adibidez, bai. Iruditzen zait proiektua bere horretan ongi dagoela, baina zeit iruditzen edo ez dut ikusten bizi berritzearen funtzio horrekin lotura zuzena duenik. Ez nuke aldatuko, baina ez diot hasieran aipatu duten
funtzio edo helburu hori oso argi ikusten. Oso ondo, eskerrik asko. Beste hautsen bat, badaukagu? Ni ametxek esandakoari gehituta, ze banator berarekin. Atzo hitz egiten zen bai nola historia balen zeo zer dinamikoa ez ala zuelik eraganekoa, baizik eta orain eta etorkizuna etorriko dana, eta testigantza jasoko baldin badira are gehiago Euskararen bizi berritze garaikidekoa oraingoa, zergatik ez dira batzen bai oin Euskararen bizi berritzean dabiltzaten Euskal gazte militanteen ahotsak, eta holan sozializatzerakoan proiektua gazte horiek, eskoletako gazte horiek badute zeo zerri heldu eta ezoilik 60. hamarkadan gertatutako horri zein ikusten alduten amaitutzat dagoen zeu zer. Osea, nahiko zenuketela, ari bat edo, ez? Proposatzen duzu zure kasuan, ez? Beste hausnarketaren bat, egineko zenukete? Galderaren bat. Galderaren bat, beraiei. Bale, eta orain zuek ari zarete egiten, bai, 60 urte gehiago dituzue, eta tokatu zaizue Euskararen historia soziala egitera, bai? Eta zaudete 2020-2030 hamarkada aztertzen ari zarete, bai? Erabilerarako faktoreak zeintzuk izan direla uste duzue, gazteen arteko erabilerarako faktoreak zeintzuk izan daitezke? Baduzue horren bueltako hausnarketaren bat? Pena ez. Han, mikrofonoa inguru hartan, ez? Bueno, nik pixkat ametxek eta zerak egin duten lerro beretik edo esango nuke, nahiko zinbestekoa dela igual horizontaltasunan kontzeptua edo bueno, pixkat biziberritze edo sustapen hori berdinen arteko giro edo zirkuitu batetikan sortzia, ez? Iñaki eta Iratik aurkeztu duten horrek egin baten badaka alde hortatik, ez? Azkenean asko hitz egiten dalako militantzia eta bueno, suspertze giro horizontal baten inguruan, eta nik usten dut klabe hori gaur egun, bueno, testu ingurua ikaragarri aldatu bada ere, nik usten dut klabe esanguratxetako bat dala ere, ez? Bueno, hemendikan 60 urtera kokatuko bagera ere, bizta atzera bota eta esan jo, gu garai hartan, benetan nahi eta behar bat sentitzen genunok, ingenun esfortzu aktibo bat, nahi eta behar hori berdinon artean zabaltzeko. Iruditzen zaidalako askotan ere, esparru hontan ere, vertikaltasunak askotan, planteamendu vertikalak igual epe ertain edo luzera kontrako emaitzak ekarri aldizkigulako. Eta, askotan, ala beharrez, vertikaltasun horren bitartez lanin behar ezaten dugu, eta errealidadea da, baina, usten dut beste dimentsio hori ere ezinbestekoa dela kontuan hartzea. Eskerrik asko. Hausnarketan bat, egin nahiko zenukete zuek, bai? Bai, nik lehenengo eskertzea, Arabako gure kidei egindako ekarpenak, eta gero, begira, zuei baita, dinamika honetan, gazteak deitzea hori gustatu zait baita, eta labur esateko eta ez luzatzeko gehiegi, eta hori, baina ametxek egin duen refleksio horrekin oso kontziente gara. Ariketa honek, hau ez da izango automatikoki, derrepente Arabako euskaltzale guztiak piztea, kontzientzia pizte general bat osoatzea, eta danok derrepente mega euskaltzaleak bihurtzea. Oso argi daukagu, hori horrela ez du badakigu, ez duela gauzak horrela funtzionatzen, baina, ideia izan da gehiago Arantzazuk ekarri duen gai horretatik, Arabarrek bere burua aitortzea euskaldun gisa. Eta, guretzat, punto importante bada ezagutza. Ezagutu egin dena, ezagutu zer gertatzen den egin zena, ulertzeko gaur egun gertatzen dena. Ze, klaro, datu soziolinguistikoek esaten dute Araban, euskararen ezagutza, igo da, eta marabila bada, mirari bat bihurtu da. Ze gertatu da Araban, ez? Osea, hori ez da mirari bat, nondik etorri da. Hori, orduan, gaur egun gertatzen da bilena ulertzeko atzera begira ipintzea da, daukaguna herramienta ezagunena, edo igual, baina oso ados horizontaltasuna eta gaur egun gertatzen dabilen horrekin kontrastea etengabe izan behar dela. Orduan, bai, komunikazio kanpaina edo etapa horietan, hezkuntza eta hori, beste bada gazteak. Joango gara zuen gana.
Hemen, gazteok, hurbiltzen garenean gazteen gana, ze gertatzen da, esaten da, badatoz, euren txosten eta batzordeekin. Hori be gertatzen zaigu, beste hizkuntza baten eta beste parametro batzetan lan egiten dugu, eta badaukagu ideia eta eskertzen ditugu ekarpen guztiak. Bai, gainera hemen jasotzen ditugun testigantzak ondo aipatu duzun bezala, giro jakin bateko testigantzak ziren. Gizartearen gehiengoa ez egoen alako dinemeketetan murgilduta, gaur egun gertatzen den bezala ere, ezta? Orduan, hori logikoa da, hori ulertu egin behar da. Hango testigantzak ez ziren gizarte osoaren planteamentuak. Eta gaur egun ere euskararen alde aleginak egiten ditugun guztiok, ez gara gehiengoa. Nik azken bolada honetan horrekin nabil tematuta, ezta? Ezagutza soziolinguistikoaren edapenarekin. Ulertu behar da munduko hizkuntzak, hizkuntza gutxituak, zergatiak, hori zabaldu, ez dela kasualitatez horrela suertatu, halako aberastasuna galduko balitz, zer galduko litzateken, keskatzen gara landaretxo xume bat desagertzear dagoelako, eta gu hemen euskara endemikoa den herri hontan ez ginateke keskatuko gure euskuntza galduko balitz, ezagutza horiek guztiak eta galdera horiek guztiak landu egin behar dira eta transmititu egin behar dira. Zaila da, komunikabideak eta komunikazio sistema osoak badakigu nola dauden gainezka. Beste informazio askotan txotxolokin. Baina hori da iristen zaiguna horregatik, importantea da zabaltze alegin handi bat egitea mota guztietan, ezta? Eta horretarako lehen iratik aipatu bezala komunikazio plaza. Gure erronka nagusietako da justu gaztengana nola iritsi. Zer transmititu? TikTok eta TikToken zer? 15 segunduko zer? Eta alakoak, ez da, hor alegin handia egin behar dugu, eta, ideiarik bururatzen bazaizue, gu eskertuta, alakoen premia badauzkagu, eta, jakina da, hainbat herritan, hainbat eremutan, lan egiten ari dela, eta oso ondo gainera, eta, nik uste Euskaldunen patua dela, polbora beinta berriz asmatzea, eta han egiten da, baina ez dugu horren berririk. Eta ez gara enteratzen, eta ezin dugu gurean aplikagarria ote den aztertzeko aukerarik. Orduan, gure arteko transmisioa, elkarlana, aholkularitza oso importantea da, gazteei begira ere. Ondo, eskerrik asko. Gaztei ere, zuei ere bai, eta kafe hartzea jongo, ez? Eskerrik asko.